Egunero legez, eguneko elkarrizketari aterekiko diogu. Eta horretarako gaurkoan gurean dugu, Jon Bernat Zubirerrei, ekonomialaria, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea ere, ongi etorri. Ongi etorri. Beno, azken ordutako berria ere badelako galdetuko dizugu. Hain zuzen ere, energia krisi betean, energia konpainia handiek irabaziak bikoizten ikusten ari garelako, Iberdrolaren datuak atera ziren atzokoan, hain zuzen ere ia 130ko irabaziak handitu dituelako, 9 lehen hilabeteetan, zenolako irakurketa egiten duzu egoeraz? Bueno, hor dago egungo gatazka nagusia, alde batean jendean bizi maila kaskartzen ari da prezioen gorakadaren ondorioz, bereziki energia prezioen gorakadaren ondorioz, eta kontrako efektua sortzen dauen inflazio bera da fakturazioari igotzea eta konkretuki energia oligopolioaren fakturazioen igoera eta beren etekinak asko handitu direla. Orduan, hor sortzen ari dan egoera, badago eredu desberdinak horiek udatzeko, adibidez, Frantzian argi eta garbi ikusten da, soldatak igotzeko eta enpresa handiei zerga berriak ezartzeko eskaera, eta beste aldetik, beste eredu apurtxo bete kontrakoa izan dira, Espainian ikusten duguna, esarri direla zerga berriak, esarri direla pentsioak eta soldatak eguneratzeko klausulak, eta erdian, dakogun gure Euskal Herri txikian, apurtxo bete Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik, hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrik orain, baizik eta dela hilabete batzuk baita ere. Orduan, nik uste dut historian finkatu behar dela posizio bat, herri gisa, kasu honetan justizia sozialen alde eta krisi energetiko neri aurre egiteko eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. Energiaren prezioaren handitze horren ondorioz etorri da handi batean inflazioa, bizitzaren garestitze orokortu hori, eta horren aurrean ez da hainbat dira sektoreak eskatzen hitzarmenen negoziazioan soldaten eguneraketa bat KPI-aren araberakoa, ikusten ari gara gaurkoan adibidez Bizkaiko metalgintzako sektoreak grebara deitu duela. Bai, sektore asko dauz hitzarmenaren negoziazio bete-betean, aldi batean lan erreformari esker hitzarmen sektorialak indartu direla eta beraien klausulak sendotu dira baita ere, baina gero egoera koiunturala edo inflazioaren ondoriozko bizi maila eskarteko langileria ez izateko betiko paganoa, betiko ordaintzen duena, krisi garaiak, aurreko krisian bezala eta aurreko hamarkadetan gertatu zen bezala. Orduan, metalgintzan gertatzen ari dana, nik uste dute interesantea dela, ez da sektore oso produktiboa da, oso nazioartekotua, eta langileria kasu honetan batasun maila altuago batearen bidez, klausulak eta soldataren eguneratze duin bat lortzea espero dugu. Testuinguru honetan, aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontuak, 14.000 milioi euroren langa gaindituko duela, lehen aldiz, horixe da azpimarratu duten ideia nagusia, nola baloratzen dituzu? Apurtu beta azpiazun marmotaren eguna, beti azten gara puntu berean. Urtero dira betiko aurrekonturiko berenak, betiko altuenak. Trampa txiki bat dago kasu honetan, urteko aurrekontuak oso konservadoreak izan ziren, eta gero aurrekontu exekutatuak urte amaieran aurreikusten dana, edo urte amaieran egongo dira aurrekontuak asko saltuagoak izan dira. Europako funtsak ez ziren kontutan izan iazko aurrekontutan, eta gero fiskalitate, zerga bilketa igo da, inflazioaren ondori. Orduan, ez da konparatu behar iazko aurrekontu proiektuarekin, baizik eta iazko, aurton 2022ko aurrekontuak exekutatuarekiko dauen aldea, eta ez dau alderik. Orduan, dira aurrekontu oso kontserbadoreak, kasu honetan, ez dira eguneratzen partidak, batzuk bai, baina gehienak oso gitxi eguneratzen dira, eta gobernuak jolasten dugu, bi aurrekontu teorikoen beren iragarpena iazkoa eta aurtengoa, eta beraien ikuspegi nominal batetik, baina ekonomian ez dugula horrean kalkulatzen gauzak, eta aurrekontu hauen benetako bilakaera, kontserbadorea da, ez dago egoerarik zentsu honetan ikuspegi orokor batetik. Orduan, justu grabea dela, eta gainera,
badago alde asko, eta ikusiko dugu bihar zelako aurkezpena egiten du Azpiazu jaunak legebiltzarrean, baina langile publikoen eguneratzea oso basua izango da, 1,5%koa oso basua. Aurtengo inflazioarekin 1,5%ko eguneraketa Nafarroan 3 izango da. Espainian 2,5 eta 3,5 artean. Ez dira, ez da oso altuak, baina eske 1,5, bueno, sektore publiko greba edo mobilizazioak iragartzea sindikatuak, espero dugu, eta gero sektoreka eta komplexua da, baina osasungintzan, hezkuntzan, ez dira behar bezain beste, dekoguzen erronkei aurre egiteko iragarpenik egon, eta hori bai, autobideak, ibaian azpitik doazen tunel erraldoiak, eta kotxeen txako azpiegitura berriak, baina hori gure testuinguru honetan klimatikoa, krisi energetikoa, petrolean garestitza, nire ustez, begian da, Titanic batean gaude, eta Eusko Alderdi Jeltzalea da, goiko kabinan dauen, txapan edaten dauen oligarkia. Baina aurrekontu proiektu honek jasotzen duenez, gastu sozialerako bideratuko da 10 eurotik ia 8 gastu sozialera. Ja, hori betiko trampa da, bai, esketan da gastu soziala, eren bat osasungintza da, eta laurden bat hezkuntza. Orduan, ja, hor dekozu, osasungintza Kiron eta Igualatorioko konbenioak osasun pribaturako bada soziala, eskola elitistak ez eskola itunpeko eskola guztiak, baina segregatzaileak direnak eskola bunker horiei dirua emotea, bada politika soziala, bada gastu soziala, claramente ez. Orduan, izendapenak jarri barik, baina argi eta garbi dago hor finago jokatu behar du gobernuak, eta, klaro, eske autogobernua da autogobernu soziala, ze politika gogorrak, estatu politika, politika militarra, defentsa politika eta horiek, estatuak egiten ditu, orduan hori betiko beste trampa tipiko-topikoa da. Testuinguru honetan ere indarra hartu du gizarte mailan aberastasunaren banaketaren eztabaidak, baina Euskal Autonomia Erkidegoan fiskalitatea aldatzeko momentua ez dela, horixe argi utzi zuen Azpiazu ekonomia ogasun sailburuak. Patronalak zuzen ere erabiltzen duen argumentu berbera erabilita, momentua ez dela ez, soldatak igotzerako orduan esaten duenean. Konbentzitzen duela esango zenuke? Hemen bi aukera daude, nik uste dut Azpiazu politikari solvente badala, edo orduan, edo ez da insolventea eta formakuntza ekonomiko eskazadeko, edo gezurretan dau. Nik argi eta garbi, bi egoera daude, edo bi testuinguru daude ekonomian, hazkundekoak eta krisikoak. Nik ulertzen dut, krisia dagoenean, Espainiako gobernuak ondela bi urte egin zuen bezala, esatea ez dala momentua zergak igotzeko, zerga bilketa geisten ari da, langabezia igotzen ari da, igual ez da hor bai esalik ez dala momentua krisi garaietan, edo krisi aurreko garaietan, zergak igotzeko, baina hazkunde maila izugarri eukin dugun azken bi urte hauetan, eta bereziki aurtongoa, bada momentua zerga erreforma progresio bat egiteko. Kasu honetan, gehien dutenei zergak igotzeko, eta kasu honetan, gutxien dekorenei zergak igotzeko. Ez que Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako aldundiek kontrakoa egin dute deflaktazioaren bidezko politikan. Zer da deflaktazioa egitea? Exentoa dauden familia xumei eserrez gitzitzea, ja exentoak dira, gehiengo langileria eta baita klase enpresari txikiak eta etekin apaleko enpresariei apurtxu bet opari fiskal txiki bat egitea urtean 50.000 eurokoa, eta gero, goi mailako errentak, errenta altuak, akzioak, etxe bizitzan errenta eta barra, jende asko irabazten dauenari, 500, urtean 500 edo 1.000 euroko zerga murriztea edo opari fiskala. Hori da logikoa krisi baten atarian gaudean esaten dutenean, apalenei ezer ez emotea eta aberatzei opari fiskalak egitea, hori egiten du eskuineko politikaria dana, eta ez apurtxu bet herriaren alde eta gehiengo langilearen alde politika egiten duena. Testuinguru honetan ere lehendakariak proposatu du errenta paktu bat egitea, zeren kutsua hartzen diozu? Mahatma Gandhik esaten zuen esateko erariko berena egitea da. Urkullu jaunak asko hitz egiten du berba, oso ondo, lasai eta estiro, baina kasu honetan gero gatazka sektorial guztietan patronalen alde kokatzen da. Sektore publikoetan eta azpi kontratatutako non Eusko Jaurlaritza
bezero publikoa da, ez dute esku hartzen langilerian alden edo adostasunak bilatzearen alde. Errentapaktua da Unai Sordo proposatzen duena. Hau da, benetako negoziazioak eta benetako bi aldeetako konpromisoak egotea. Hori da errentapaktu bat. Urkulluk esaten duena da, apurtxu bet, eta aspaldin egiten duena Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Alderdi Jeltzaleak, Espainiako ezkerreko politikaren olatua hartu, baina azken bagoian, bai, baina ez zigon oligopolio energetikoari zergak, bai, baina ez eguneratu aurrekontu publikoak lar, bai, baina ez zigon zergak aberatzei. A ber, badago testuinguru politiko bat, testuinguru politiko da hori, da gurean Hego Euskal Herrian Espainian dauena. Eta erabiltzea Euskal autogobernua eta Euskal izaera propioa eskuineko politika finkatzeko eta eskerreko olatu hori sartzeko, hori da, berriro ere historiaren aurka eta zentzu amankomunaren aurka joatea. Pentsioak ere kolokan egon daitezke, behintzat erosa ahalmena galtzen ari direla, salatzen ari dira, eta 10 urteko epean gainera aurreikuspenak dira langileen laurdenak hartuko duela erretiroa, eta bien bitartean lan munduan geroz eta zailtasun handiagoak daude beharginak topatzeko, batez ere sektore batzuetan. Zer egozten diozu egoera? Euskal pentsio sistema propioa gongo bazan, eguneratuko ziren pentsioak 1,5 edo 2an. Espainiako gobernuak eguneratu du pentsioak iazko batazbesteko inflazioarekin. Egia da, izan leikela 1080ko pentsio minimoa, apurtxu bat aldarrikapen maksimoko aldarrikapen imposiblea zala, baina borroka horren ondorioz, benetako eguneratze duin bat lortu da, bai Euskal Herritar, bai Katalunia eta bai Espainiako pentsio den guztiei. Langileak behar direla? Langileak behar badira, eta ez da referentzia politiko oso egokia, baina Biden estatu batuetako presidenteak esaten zuen moduan, pay them more. Behar doa duzue langileak udako sasoiarako, nekazaritzan edo eustalaritzan edo etxeko zaintzetan? Ordaindu gehiago. Eta etorriko dira lan horiek egiteko prest dauden emakumeak zein gizonak. Kontua da, gure duzu, eskubide bako eta oso soldata basuetan egotea egoera horiek. Eta horretarako ez da bidezkoa eta arazoa ez da langile falta. Arazoa da soldata eskasak eta prekarietatea nagusitu dela gure eredu ekonomikoan. Ez dirudi bide horretan jango direnik dena den neurriak, esaterako Confebask aurreko egunean esaten zuena zen malgutu behar zirela migratzaileak lan merkatura sartzeko neurriak, migratzaileak etortzeko ahalbidetu behar dela, bertan ikusi dute agian erantzuna egoerari. Hemen eztabaida pil-pilean dago, batez be Esparta eta Fallarrak aste honetan egindako artikuluarekin. Migrazioaren gaia oso gai importantea da langileriarentzat. Kasu honetan, azken hamarkadetan ikusi duguna zer izan da. Globalizazioa izan dela, kapitalaren eta merkatuen askatasun osoa mundu osotik joateko, baina langileria ezin da mugitu. Naiz eta bereien herrian gerrak egotea edo errefusiatuak izan. Orduan, zein da langileen aldetik eitzen da migrazio politika? Eitzen dela, apurtxu bet, kapitalismoak behar duenean malgutzen dira orain Confebaskek eskatzen duena, eta kapitalismoak behar ez duenean botatzen dira langileak edo ezi altuak eitzen dira. Aurreko krisian, 2008ko krisian, aurreko krisian, Espainiatik joan ziren 2 milioi pertsona, 1,800,000 atzerritarrak ziren. Atzerritarrak mugitzen dira lana dauen lekuetara eta kasu honetan beraien bizitza hobetzeko kapitalismoan, kapitalistak, enpresariak eta egiten duten bezala, baina kapitalistak askeak dira edonera joateko eta langileak ez. Eta hori oso larria da eta bukatzeko migrazioa ez da kapitalismoaren menpeko joera bat. Batzutan da, bizi irauteko gutxieneko urrats bat. Orduan, migrazioaren aurka jartzea, Esparza berak, liburu editore ona dana, baina ekonomian oso jakintza eskasitoa erakutsi dauena azken aste honetan. Kapitalismoa eta globalismoa ez da horretan funtzionatzen. Eta bukatzeko, igual Esparza jaunekin bar dauela, 70. hamarkadako etari kasu gehiago egin eta Trump eta Le Penen ideia gutxiago ona ekarri.
Dena den emakumeak dira, hain zuzen ere prekaritatearen aurpegirik gordinena pairatzen dutena, gazteak, migranteak zaintzaren alorrean lan egiten dute horietako eta behin pandemiaren gordinenena ere gaindituta, badirudi ez zaiola heldu gai horri behar bestea. Eske kaskartu da egoera. Non egiten dabe lan emakumearen gehiengoak? Egiten dute lan sektore esentzial horietan. Pandemian danok egon gara txaloka, beharrezkoa da, zaintza eta osasuna, eta umeen hezkuntza, baina gero ez da hor eguneratze bat egon baliabide publiko gehiago eskainiz. Hau da, murrizketa neurri handiagoak egon dira. Osasunaren ondorioz gehiago kaltetu dira, arriskuan gehiago egon dira, eta orain ez da pasatu pandemia, baina pandemiaren beste fase kroniko batean sartu garela, inok ez du esaten, orain da momentua erresidentziatan eta ospitaletan eta eskolatan egoerak duintzeko. Ez, orain ja bukatu da eta orain betiko lan kaskarrak betiko emakumeak egitea. Hori ez da bape azken urteetan gizarte mailan garatu dan pertsepzioa, garatu dan beharra, garatu dan nahia. Eta gero, bigarren gauza bat, asko hitzen da soldata arrakal eta gizon eta emakumeen ezberdintasuna lan munduan. Emakumeak gehiago daude gutxi pagatzen diren sektoretan. Baina eske gero, sektore bakoitzean emakumeak gehiago daude gitxiago kobratzen da postuetan. Eta gero, sektore berean eta postu berean guztiz ilegala dan diskriminazioa oraindik mantentzen da 1,6, 1,7an. Hau da, hori ilegala da, legezkoa, lege bat egin da Espainian, aurreko legeetan bebai ilegala zan joera bat da. Zuetan ni, enpresa berdinean, postu berdinean, lan egiten badugu, bardin kobratu behar dugu. Orduan, 3 mailatako arazo honetan, neurriak hartu behar dira, baina eske soldata bera, lan bera gaitik kobratzea, gizon eta emakumeak, hori, guztiz legezkoa, guztiz justoa, eta, nonor kontra badago, joan bizitzera, Arabiar Emiratuei, edo ez dakite, nora? Zaintza krisia izpide ere kontziliazioaz ere hitz egin behar dugu, hainbat dira herrialdeak lanastean murrizteko frogak egiten ari direnak, hain zuzen ere lanastean murrizten, kontziliaziorako laguntzeaz gain, zeinbeste onurak arditzake honek? Betxu, ajusta batxo Gazteberri aldizkarian oso pozik nago, honen inguruan elkarrizketa sakona egin ziaten, eta eskaintzen diet ametik Amaika telebistatik Gazteberriko kazetariei. Nik uste dut oso gai zentrala dela, bai sindikatuen aldetik eta bai zenbait enpresarien aldetik maigaineratu dana azken urteetan. Bai askunde garaietan, bai krisi garaietan, lan denbora gutxitzea bada, erarik merkeena eta erarik egokiena erreformatzeko lan mundua. Gehiegi itzen dugu lan, enpresari asko bai gehiegi dute lan, langileriaren aldetik gainera soldatak ez dira igotzen. Baina soldatak igotzearen alternatiba, agian bada, lan denbora gutxitzea, soldata finko mantenduz. Ekonomia gero eta produktiboagoa da. Ordu batean edo egun batean gero eta gehiago ekoizten da. Teknologiaren bidez eta baita enpresen arteko lehia dela eta produktiboenak geratzen dira. Eta esain produktiboak izten joaten dira. Orduan, badago tendentzia teoriko bat kapitalismoan, non logikoa dana da beti egotea langileen aldeko gutxienez parte bat hobekuntza produktiboaren, eta hori denbora gutxitzearen bidez aldarrikatu da historiki langile mugimendutik. Zer gertatzen da? Euskal Herrian sarritan zaten dugu, eski hori Espainiako estatuko kompetentzia da, baina guk badekogu bebai Euskal Herrian tresna fiskalak, eta badekogu baita negoziazio kolektiboko aukerak. Izugarria da segitzen erabiltzen da hitzarmen kolektiboen eta negoziazio sektorean bidezkoa adostasunak Euskal Herrian, Katalunian ez bezala. Orduan, lan denbora egon behar da agenda sindikaletan, baina baita agenda patronaletan. Enpresarientzako ez da ona langileak nekatutak egotea, absentismoa egotzen da, arrisku psikosozialak egotzen dira, lan istripuak egotzen dira, produktibitateak kaskartzen da eguna aurrera joan ahala, edo astean dano gara produktiboak, astelenetan, astenetan, martitzenetan, barikuetan baino. Orduan,
lan denbora gutxitzea bada benetan aukera on bat, errenta hobeto banatzeko, eta baita ere, eta importantea, gizon eta emakumeen arteko zaintza lan banaketa horre ekiteko, porque nortzuk dira partzialtasunera jotzen da benak edo lan denaldia murrizten da benak, emakumeek beharrezkoa da gizonei behartzea horrelako gitxiago lan egitea merkatuan, etxeko zaintzak eta etxeko lanak erditardi, gutxienez erditardi egin ahal izateko, porque lanaldi luzeak dituzten hainbeste gizon horiek gaueko 9etan edo 10etan etxera llegatzen direnek, ezinezkoa da partekatzea edo familia berdinzaleak alan eraikitzea. Baina, enpresentzante errentagarria izango litzateke ez, pertsona batzuk soldata berberagatik lan ordu gutxiago egitea? Bai, zeren azkenean, badago sektore motak, denak guztiak ez dira berdinak. Sektore askotan, gai izango ginen ordu gutxiagotan gauza bera egiten, denbora libre gehiago izateko, eta gero beste sektore batzuetan, beharrezkoa zen, utxune hori betetzeko kontratazio berriak egitea. Langabezia oraindik 10%tik inguru geratzen da Euskal Herrian. Eta sektore horietan, gainera laguntza fiskalak emola izatea enpresei horrelako kontratazioak behar dutenei, ze hori da gauza bat, lan denbora gutxitzea ona da langileentzat, soldata gutxitu barik bada. Enpresari askorentzat, produktibitatea eta langileen osasuna eta hori hobetzen dugu. Baina produktibitatea egotzen dugu, baina eske batez beste onuradun oso argita garbia lan denbora gutxitze politikarena da sektore publikoa. Zergaren bidezko errekodazio berri asko sortzen direla zuzenak eta zeharkakoak. Orduan, estatutik edo erakunde publikoetatik, aldundietatik eskuratuko zen bilketa berri horren bidez, eginako ziren enpresariei laguntzea horrelako lan denbora gutxitzea egiteko eta beharrezkoak diren kontratazio berriak finantzateko. Eta hori Frantzian egin zen 2000 urte bueltan, orain testatzen ari da adibidez Valentziako Generalitateak eta laster Espainiako gobernuak baitare, eta nik uste dut bide egokia dela gizarte justu batean urratsak emoteko. Baina zergatik uste duzu ez aspaldiko kontu bat delako, proposamen bat sindikatuen eta gizartean eginen aldetik, baina zergatik uste duzu ez dela aurrera pausorik ematen ari horretan? Batez, igual egon da enfoke arazo bat. Historikoki langile mugimenduak 19. mendetik gitxiago lan egitea izan da aldarrikapen oinarrizkoena. Maiatzaren batean horren ospakizuna da, ospakizuna horren gogoratzea, hil ziren, borroka horretan hil ziren langileen oroimenean antolatzen da maiatzaren bata, baina azken 4-5 hamarkadatan, aro neoliberal honetan, bebai egon da sindikatuen akats taktiko bat izan dela esatea ordu gitxiago lan egitea, danok lan egiteko, lana banatzeko, eta hori ez da beti horrela. Orduan, zergatik nahi dugu gitxiago lan egitea? Gitxiago lan egitea, denbora libre gehiago moten dozkulako, garaian zirenak 8 ordu lan egiteko, 8 ordu deskantzateko edo bizitzeko eta 8 ordu lo egiteko. Orain izango zen, beste osaketa berrenetan, 21. mendera egokituta, 6 ordu lan egiteko, 9 ordu bizitzeko eta 9 ordu lo egiteko, porque azkenean pizkat eskasitoa geratzen ari da ja 8 ordu edo gitxiago egunean lo egitea. Hori esango nizun dena den 40 orduko lanaldia gaur egun, oraindik ere askotan ez delako betetzen ari, hainbat eta hainbat sektoretan ordu ekstratek egiten ari dira, gainera kontratutik kanpo, ordaindu gabeak, horri ere heldu beharko litzaioke proposamen hau egin aurretik, ala nola ikusten duzu egoera? Bai, Frantzian egin zen bezala, Frantzian 35 orduak orokortzeko loa aubri bi, bigarren aubri legea, okinzun lehenengo lege bat. Yolanda Díaz lan lehendakari ordeak, Espainiako lan lehendakari ordeak, lehenengo lege horrelako antzeko egingo dugu eta hor bi fronte egongo dira. Bat, borondatezko lan denbora eta soldata murrizteko eskubidea, gero hartxera bueltako eskubidea putxubet herrialde Eskandinavietan dagoen ereduaren bidez, hori bada eskubide bat, baina badeko arazoa da gehiago emakumeak izaten direla horiek hartzen dutenak, orduan ez da berez zaintzalanako beto banatzeko gitz bat, baina bai da zentsu honean egin aldan politika bat, eta gero bigarren frontea eta hor da leku bat, arlo nagusian non alderdi sozialista Espainian gutxi gora bera ados egon leikela da gurean, Euskal Herrian baita ere, lan ordu estra pilo bat egiten ditugu. Eta gainera, estatistikak ikusten badituzue, lan ordu estra pilo bat ditzen dira, ordainduak batez be gizonak.
eske gero dago, hainbeste pila bat, ordaintzen ez direnak. Eta hori bai, emakumeak eta gizonak orekatuagoak daude, kasualitatez. Edo zeinean, lanordu estra horiek gutxitzea lehentasuneko lehenengo urratsa bat da. Zelan egingo dugu, lanaldi osoko lan normala, gaur egun bilanetik bat edo dauen lan horietak, zelan egingo dugu horiei esan lanaldia murrizteko, oraindik badekogu pilo bat emakume partzialitatean. Beste gizon pilo bat, lanordu estra pilo bat egiten. Orain 4 orduko astea esaten dute, eta batzuk esan dut, eske ni 6 egiten dut. Orduan zer, niri 5 gitxiko hostie, orduan nik uste dut importantea dela, lan mundua gaur egun nahiko heterogeneoa da, eta klase batasunetik heldu behar diogu, hori, langilearen, azpitalde bakoitzaren arazoak zehazki konpontzeko eta lan denbora gutxitzea bada ona, zentzu honetan ondo aplikatzen eta langileen aldeko eta kontrol sindikalen bidezko politika izaten bada. Testuinguru ekonomiko guzti honetan, nola ikusten duzu giharra kalean batez ere ikusten ari garelako, ez? Frantziar estatuan ez darako findekin grebarekin hasi ziren, gero beste sektoretara edatu zirela, gurean ere hainbat sektoretan badituztela grebak, esaterako gaurkoan metalgintzako sektorean, baina hainbat eta hainbat direlako, eta gainera ere Euskal Eskubide Sozialaren kartak deituta azaroarako manifestazio bat ere izango delako. Nola ikusten duzu egoera eta borroka guzti horiek bateratzeko aukerak? Guk ez dekogu Frantzian daukien herria eta herri langilea aktibatzeko arintasuna, arin egiteko gaitasuna, behitu Frantzian, hasi direz petrolio findegia, osatzen da, petrolio findegietan, gero gasolinegietan edatu da greba bat, ja hasi dira garraio publikoetan, gero aeronautikan berrio hasi dira, eta ja egin dabe greba orokor egun bat pasadan astean, eta Frantzian mugimon sozial, kasu honetan sarritan izaten da oso pragmatikoa, zer eskatzen dute? Soldaten igoera orokor bat, 10%koa, jende guztiaren txat. Hori da, pentsioen 1.080ko eskaera bezala, saia da, ez badago greba irautzaile bat. Baina, maiatzaren 78 Frantzian, soldaten 115ko egoera orokorrarekin bukatu zen, greba orokor ura, 11 egunekoa izan zena. Kasu honetan Frantzin, soldatek igoera, oligopolio energetikoari zergak igotzea, eta, apurtxuet, orekatzea krisi energetikoaren eta Ukrainiako gerraren ondoriozko gertatzen ari den prozesu inflazionarioa. Gurean, Euskal Herrian, baditugu horizatzen propioak. Aldi batean, nahiko zeharkako eragiketa gaitasuna dago lan politikan eta politika ekonomiko gogorretan, Espainiako estatu espainolaren esku dauduzela, baina kasu honetan, zentzu honeko aukera bat izalike, eskerreko fronte ez bakarrik, eskerreko fronte Europarrak osatzeko, eta horrelako politika, oligopolioa disiplinatzeko eta langileriaren aldeko politika egiteko, politikak egiteko. Baina kasu honetan Euskal Herrian badeko beste berezitasun bat, da batasun sindikalerako zailtasunak. Eta nik uste dut hor bai, bakoitzak bere ardurak izango ditu, eta beti da bizikamika bata besteari izaten, nik uste dut ondo legokela ELA sindikatuak, sindikatu nagusiak, ardura nagusia duena kasu honetan batasuna eratxerakoan, Komisiones Obreras eta UGTeri ez zirikatzea, edo behintzet ez zirikatzea beste, eta adarretan eta sektoretan orain ikusten gabizen moduan, fronte intersindikal zabalak edatzea, ze hor bai langileria garaiezina da batasuna lortzen bada. Jon Bernat Zubiri ekonomialaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei eta hurrengo batera arte. Hurrengo arte.